Martxoak 3. Haur batzuk euskaraz jolasten Zarabagako parkean. Gasteizen, neguko hotza kaletan, hiri guztiak daki gaurkoa ez dela edozein egun. Euskal Herri osoak daki. Asko jada ez daude, baina daudenek gogoratzen dute. Urruñan, manifestazio baten hotsak, eta kaleetako hormetan jada gurekin ez daudenen aurpegiak. Martxoak 3 ez da edozein egun. Nerea, Carmen, Ana, Eba, Andrea, Maripaz, Jose Anton, Matilde, Maria Teresa, Benita, Nekane, Andoni eta besteentzat, ausentzia eta mina sartzen dira etxera. Eta haiek lasaitzean, harrotasuna. Osabaz gogoratzen dira, aitaz, semeaz, anaiaz, lagunez. Gaur, 2026ko martxoak 3 da. Eta Pedro, Francisco, Romualdo, Jose, Bienvenido gazteak, gaur, 67, 79, 77, 80 eta 82 urteko euskal herritarrak izan beharko zuten. Martxoak 3 da, hilabetetako grebak eta borrokak, trantsizioaren gezurra lehertzeko bezperak. Gaur martxoak 3 da, gizon emakume haien zuri-beltzeko argazkiak sare sozialetan, audioak irratietan, poliziaren audio famatuak, audio urrunak eta oihartzunak. No me dio tiempo a nada más que decirle adiós a mi hijo y ya está. Tengo que bajar, mis hermanos están ahí dentro. Eliza infernua, impunitatea duela dakienak hiltzera botatzen du. Hiltzera, masakre, 100 zauritu, hiltzera, trantsizioa. Guardia Zibilak Vicente Anton hil du Basauriko protestetan, Juan Gabriel hil du poliziak Tarragonan. Assassins! Hemos contribuido a la paliza más grande de la historia, cambio. Por cierto, aquí ha habido una masacre, pero de verdad una masacre, masacre, felicidades. Martxoak 3 da, campanadas a morts, Sunday Bloody Sunday, herio, amets berriak. Gaur martxoak 3 da eta metafora baten modura, Zaramagako oroigarriaren plazatxoa obretan dago hankaz gora. Profanazio baten modura, eliza prestatu gabe. 2026ko martxoak 3 da, eta impunitateak desklasifikatu gabe jarraitzen du. Martxoak 3 da, eta lehen Extremaduratik, Gaztelatik, Andaluziatik etorri ziren langileak, orain Ameriketatik, Afrikatik datoz, biharko euskal herritarrak, gaurko langileak. Martxoak 3, Casas Baratas, Mundo Mejor, Poblado, Manchurria, Zaramaga, Adurtza, Olarizu, Errekaleor, Judizmendia, Bettxuko. Gaur ere martxoak 3 da, eta Forjas Alavesasetik Maderas de Llodiora pasa gara. Franco zaharretik frankismo berrira, Hitlerretik Netanyahura eta Trumpera. Berriz ere impunitatea boteretik hiltzen dutenentzat. Martxoak 3 da, eta gaur ez da militarren eta elizaren Gasteiz hura. Vitorian jaio ziren asko, orain Gasteizen bizi dira. Zaramagako Extremadurako etxean bertso saioa, gotzaindegiaren muinoko etxeak gazteen esku jarraitzen du. Etxegabetze saiakera bat geratzeko antolatu da jendea. Belaunaldi berriak Gasteizko bertso eskolan, bi neska eskutik helduta dato kaletik. Errekaleorreko langile auzoan kontzertu bat. Orduan portaleko los vascos zirenak orain euskalduna dira. Martxoak 17ko greba orokorraren afixak kaleetan, bizitzaren erronkei ekiten dion jendea, 7. alaba lehen lerroan, eta gaur, 50 urte eta gero mundu bat bildu da Gasteizen. Felicidades esan zutenek, ez zuten asko esperoko 2026ko martxoak 3 hau. Martxoak 3, estatu bati, diktadurari eta bere oligarkiari aurre egin zion hiri bat. Udaberriak neguari egun bat lapurtu zion urtea. Gaur martxoak 3 da, Gasteizko kaleak ederren janzten diren eguna. Langilez, oihuz, besarkadez, maitasunez, ukabilez, afixez, ameslariz, ikaslez, bilobez. Gaur 50. aldiz da martxoak 3, eta hemen gaude, lehenengo urteurrenetik, ahanzturari, gezurrari eta izuari aurre eginez, martxoak 3 guztietan kalean jipoituak izan diren milaka gasteiztarrei esker. Martxoak 3, ez da egun bat, bizitza bat da. Martxoak 3, ez da. da egun bat, mugimendu bat da, Martxoak 3, bizitza ulertzeko era bat, Martxoak 3 irakaspen bat, Martxoak 3 Euskal Herriaren ondare, Martxoak 3 estatu baten lotsa, Martxoak 3 ez da egun bat, hazi bat da, Martxoak 3 Euskal Herri berriaren zimendu, Martxoak 3 memoria etorkizun bihurtu zenean, Martxoak 3 atzoko borrokak gaurko eskubideak biharko borrokak, Martxoak 3 hasiera bat, Martxoak 3 belaunaldiz belaunaldi, Martxoak 3 estos muertos son de todo el pueblo de Vitoria, Martxoak 3 loreak, malkoak eta besarkadak, Martxoak 3 haria ez da eten, Martxoak 3 eta martxoak 8, Martxoak 3 eta martxoak 17, Martxoak 3 hiltzaileak, Martxoak 3 hiltzaileak, Martxoak 3 hiltzaileak, Martxoak 3 zazpigarren alaba lehen lerroan, Martxoak 3 memoriaren garaipena, borrokaren garaipena, eskubideen garaipena, maitasunaren garaipena, herriaren garaipena, elkartasunaren garaipena, gaur da garaipena, Martxoak 3, inoiz bukatuko ez den eguna, Martxoak 3, Martxoak 3, beti martxoak 3, eskerrik asko.